Gure gaurko gonbidatuari saltza guztietan egotea gustatzen zaio. Telebistan ikusten dugu, taula gainean, sare sozialetan, baino gaur bere bakarrizketa berriarekin dator. Katana. Adi lagunak mingaina zorrotza ekarriko du eta. Adi. Kaixo lagunak eta Ana, onge torri, besarka da biharde, zer moduz? Ondo, aspaldiko parte zona izuntzia. Bai, motel guki nahin beste lan indakoa, eta guen hueltan. Bueno, Ana goitia bezala o katana bezala, aurkeztu berzaitu. Bizak aldo zizan, Ana, katana. Mingain zorrotzak indikoa bakarrizketa hau, ez da? Badak iso zelako mingaina daukaten nik, ez? Bai, bai. Katana baten moduan, zazte baitzen dut, zazte. Eta, hola xe izango da? Nire bakarrizketa, hombre, ba, neuna zengo dukua, bakarrizketa da ni. Zuzeu. Orduan, katana utza. Katana kinoa. Vale, vale, vale. Datorrenak esango. Labana karria, labana moitzeko, zen musibiliko zea. Bueno, katana kino beto, baina labana bai, ondo. Labana, bai. Bai, ikusiko zuen, bakalioa prestatuko deu, eta Ana ibilbidea, bueno, esautze zuen, garatuko ditugu gauzatu, baino gehien bat, bere bakarrizketat berriak ibiliko gea. Katana, adi lagunak. Bueno, lagunak eta Ana, ingo deuna da bakailua, gio piperra batekin, patatata guzti, eta gio ingo ditugu pikiluak tomatiekin. Eta hauiteko ingo deuna da, bueno, batzu jasuritu, olio desente jarri sartainan, jarriko deu bakailua bertan niten, konfitatzen, zubaxuan, geldi. Pipermin pixkate bai botako jau, pikante salia zea. Bai, gustaten jat. Ba, botako jau pixkat, gio gueltan mango jau, eta ateako deu, eta horroztutzen utziko deu, zeatik anbiar deu bere gelatina guztik askatzia, gero oli horrekin pilpil pixkat ingo deure bai, gaineti botatzeko. Lagungarri, bi gauza ingoetugu, esan deun bezala, hemen ingo deu, tipulina, piperra, tapatata, sartai batian goxatu, eta beste alde beste sartai batian, ingo deuna da pikiluak, batzu jakin konfitatu ere bai, eta indadaudenian, tomatia botako jau, eta hor ingo deuna da. Plateran azpin tomate piperrakin jarri, gero bakailua ja lasketan askatuta, botako jo hemen indeun piperra da patatakin, eta hoi gutxi balitz, pilpil pixka gainetik. Ongi? Hombre, jakin mane baina itxari izango netan duen, eta oso salia da, bakailo salia eta tomateakin gehiago, osake. Ba, orduan kostako zaitorren aina itxia, eh? Neu gero kontako zatzen lan duen. Ados. Bueno, ingo deuna da, nik bakailua jarriko martxan, eta azuka dibes, beitu. Hemen tipulina hauek zuriko vale, bertugu, moztu hola Juliana, nahi kolori. Zeratik gan, bai piperra eta bai tipulina nahi kolori lagako deu, vale. Zeratik gan, bestela patatak iteako erringo zaizkigu barazki. Edarto. Bale? Ba, zure kontu, zure kontu. Bueno, ze, ondo, Ana, zure menizatia berri ze, hain beste urtetan geho. Ze, amen platuan normaliani bestaldian egoten itzan. Gaur bai. Nahoia, amen, ez? Gaur hemen, bai. Ba, zure kontu berri kontatzea. Bai. Katana, a ber, kontatu pixkat, ze topatuko deu katanan, ba, kigu zeitzan? Katana. Ba, jama. katana ne topako duguna da, emakume bat, kontaten dituzena gauzak esan neu, zaitik itxen dut irugarren pertsona. Ba, bueno, naz neu, kontaten gauzak dira zen moduan. Inungo, bakizu normalian, holtza baten gainean zaudenean, edo telebistan zaudenean, eskatzen da behizeteko fina, emakumia bazara gehiago. Ni ez naz izaten normalian, ba, hemen gitxio. Gutxio? Ja, hemen ez daukat... Alda gutxio! Ez daukat inungo filtrorik. Ze ona. Eta gauzak, momentuan etortzen jaten moduan aldote zantze. A ber, ikuskizuna, bera bat da, baina ni normalian ikuskizun bakoitza diferentia. Osa, ni nahiko improvisatzailean az orduan. Naiz da, da nahi zean struktura antzekoa. Bai. Ba, gero, ez dakit, eguna segun bai. Zelan daukaten nik, eta publikoa zelan dagoen, ba, modu baten ero bestia. Ba, ezke matxo batean goa, baina geho zuriak atako ituzu. Habilidad libre esaten dara. Ados. Eta zez behar nizun, adibidez, bueno, azteko tamain, noiz azten da? Ja, kaleratu... Ez. Ez dago, kaleratu eta guantitan. Gauz. Noiz ikusiko eta... dugu, ja, holtza gainen, noiz ikusiko zaitu. Azaroan zazpizean, aztenaz... Nun estrenatuko da? Urretxun. Urretxun doainik da, bai. Baina zarrera kartunen berdiraz. Claro, bai, eta aforuan gatik eta bar, ez da? Hori da, zarrera kartunen berdiraz. Eta danak daukazue, barreman.eusen. Barreman da, ba, bueno,
bakarrizketa lariok eramaten gaituen Bantxon, Nellon, Plazaola, Tani, bertan gauz. Eta hor, bueno, behin dute, bakarrizketa larien aldeko apustu bat. Eta barremanen dagoz, ba, sarrera guztiak bertan. Sortzian, egongona, Orexan, Orexako ostatuan. Azaroan, 21ean, Donostin hemen. Donostin egongonaz. Kutxa kultura aretoan. Azarako 29 Aretxabaletan. Horrek, opera, zizia, ondo, azida historia, ez da? Hombre, claro, ondo prestatuta, bai. Da gero, ba, beste pilo bat lekutan, baina hori dena, ba, azkegon momentuan ez daukaguloan, orda. Ba, bueno, barremanen egongo, edo nire... Barremanea sartu, eta horri ikusi, nondik nire biliko zean. Edo neure sarietan be, bai, ez? Natxutxik, hortzen ikusi, eta hor, ba, beti emongote, nun nagon, da nunez. Eta superposik, Joseba, iruditzen jat. Bueno, badakit, a ber, zure bakarrizketako lehen nabiziko urratzak, barre libren izan zian, ez da? Barre librean egin eban, nire lehenengo bakarrizketa. Zer usten, bakarrizketa egin bezuka? Ez duten sekula, baina egitza da beti, pentsa izan duen nebala, da ju nintzen proban egon desan eban, bueno, hau nik eitzen zein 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 zein. Bai, ala, bai, egitza izan oso gustora. Eta, bueno, barre librean egon nintzen diru bat aldizero, eta gero egin eban bat, eta holtza gainean lehenengoa izan zen, Arrasaten. Osa, ni azinea zen lekua, ni Arrasaten bizi nintzen lehen. Eta bertan egin eban, gaina nire etxia zanen aurreko aldian don gaztetxian. Katarsi feminista proiektu berria aurkeztu eban, eta zeuzkan, nengo duzu monologo bat etzen eban, por supuesto. Nola ez. Eta egin eban. Eta hor, ja gentia aurrian eukitxa eta zuzeneko horretan, esan eban, buah! Osa, zelan ez dote nik hau, ez? Lenu. Berrogei urtian egin barik egonaz, eta zelan nik hau ez dote proba harina, zelan ez naz? Baina... Bizizia moten hau. Bihar da pixka teuki barrutik gane baizea. Bia horra bai. Utza gane ego. Bakarrik eta hitzak esaten bezala, bakarrik anizketan nahi zehala. Bai. Eta zure kontuk bota. Bai. Parre arazi jendie, baina batzu... Hor igual danetan ez du ezu baina parre nahi den edo batzutan atzea pauso inberdezu. Igual uste hori jabukatu ezu eta lusatu inbiar dezu. Edo. Hombre, nik argi daukatena da, a ber, bakarrizketan bai, ikasten da, ze eitzen tablak hartzen duzu, evidentemente, baina euki behar dabe, bai. Euki behar da. Eta pasaiaku, joan plaza batera, da normalian onarte, ba, beti zentia, zibilina zirula, bost, bakarrezketa lari, sesoriones, gero eta geizago da hoz, eta oso ondo, eta, bueno, heldu leku batera, Zaberra, dan ez barrerik ez ezer. Dezaten dozu. Zetan etorri zara. Zu esposu nahi manez zetan etorri zara, ez? Ba, bai, leku batzuta os gatxo bat izena, baina gara bardin jaz. Zenik atani ataraten dut. Eta itzen dut, zaz, zaz, zaz. Beitu lekitxotik etorrenaz, da niri barrerik enbarik esari esango, eta holan. Abizkata purtzen dozu, eta ja, ba, venga, entxalo, tal, eta ja, ezta. Natura, a ber, naturala izatea. Dudik gabe. Naturala izatea. Eta zu esan dezu gehien bat eman, errezak, engoxatu ezula, hor holtza igotzen, bakarrizketa hori egiten, baina zer da gehien eman dizuna? Zer da gehien eman dizuna bakarrizketak? Niri gustaten jatena da, gentia eta nire arteko komunikazio hori. Feedback hori esatean, ez da? Nitzako da, munduko sentzazio horik onena, organian zozenian, zez, ni igual urduri altzare gona aurretik. Baina bain antza dozenian, ja, urduritasunak fuera, eta gentia hori ukitxia, eta barre, eta igual pizka zartu. Eta txitsarek, txitsaren nola matituzu hor. Baina euki behar. Euki behar dia, eta dominatu behar dia, ez da, pixkat. Bai, nahikula zai egotenaz, Bai. Baina badoz, egun batzuk, ba, ez diraz bardeinak egun guztia. Eta, ondo, ez que eukin behar da. Osa, niri zuzeneko adrenalina hori asko gustaten jat. Bai, telebistan, eta bai, horbe, bai. Bai, asko gustaten jat, hori... Zuzenian pasaten dana, pasa, bardin jako, txarturteten dabele, ez pasaten, aurrea, ze, pasata zuzenian da, hori da. Dudia, ber, naturaltasuna esan bai. Desuna, zudakasuna, hori da. Eta, ze gai jorratuko dituzu? Ze topatuko deu bertan? A ber, bakatanan, ikutuko guz gai asko, musika asko. Bai? Niri musiki asko gustaten jat. Orduan, musika asko, abestu, dantza, danetik engo. Musika asko. Nire monologuak, nire bakarrezketak beti dauke mensaje bat. Osa, ez tiraz, ah, jiji, jaja, eta ja, ez. Bere mamila daga, bere mamila. Mesu bat bialtzia. Orduan, ba evidentemente, nire monologo feministia, ni feminista nazelago. Orduan, matxismoari buruz asko engo berbai berba, engot berbai berba guraso izateari buruz, gaur egun gurasoak, ez? Zer daka, modernua garen. Baina zer daka, zer daka ber guraso, Ez que sinotzu kontatzen motu... Pusketa txiki bat, anda, Ez, ba, askotan guraso moduan zertzu gauza itzen dugu zen, ez? Eta jo, ba, bueno, ba, gure semala bak beti dira honenak, eta...
igual está. O sea, barruan igual, igual a charrenak, es. Barruan moito arasiko tusu. Orida, lodifobia, lodifobia ikutzen. A ver, asko bebai kontaten dut nire esperientziak, es. O sea, nire bizi ja anekdota bata. Se bakizu, edo zer pasaten jan. Bai, baina lezaten. Ba, bakizu, nire edo zer pasaten. Orduan anekdota horrek eitzen doraz, pixkat, buelta emon eta zientiak oso identifikatuta sentitzen da. Ni, neska bai. Handi janaz, galantanaz. Eta pasaten jara zen gauzak bebai, dizaz, galanta. Galanta. Zatana, lo grande. Eta hori be, ba, demostra eitzen dut bertan, ba. Ez? Eta esan desuna, azken nien askotan usten deu igual gugau de horren barruan da, bakarri gaudela, baina esan desuna, zeh, ba, jende identifikatua sentitzen dan, gertatzen dian gauza horietaz, ez da? Claro. Azken nien, ba, balekoak izateia, bai, barruak moitzeko, ez dienak enteatzen, enteatzeko, claro. Eta... Nik ondoan dora zen gauza tira eguneroko eta zonien pasaten zen. A ber, gauza batzuk ez, niri gauza merezila pasaten zaraz, bai. Baina eguneroko eta zoneko gauzak igual ez garina konturatzen. Eta konturatzen zate zatu, ostras, ez que nik behori eitzen dut eta ez naz konturatu hon arte. Eta norbetik esan arte o arpeinan jarri arte ez gara konturatu. Claro, horre etxi da katana, ez, apur batean isilik, ze... Etorko segiria. Hemen neun ator berbetan da ikusiko zuzela konturatuko zaren, ez? Hori da, azkanean, egunerokotasunak eta identifikata sentitzea. Nik uste dut gehienok, bai, akometa gehizan identifikata sentiduko dira zela, gauza, askotan, azariela. Onda. Bai. Ba, lagunak, hemen txe, behitu, piperra eta tipulina martxan jarri deu, bakailuare, indeu pixka bakarrikan gorritu batzu ja, eta hortxe sartu deu, azala azpitikan, eta gero gueltan mango jau, konfitatu bai. Nahi, ez duna hiperagitu, konfitatu. Eta bitarte ningo deuna da, ba, erreportai bat ikustan. Ah, Alberto, guazen. Olatu gainea jungo geha, eta ikusiko zuen. Bertan, eundeko jakinak dituen. Habe zer prestatu duen gaurkuan. Kaixo, Joseba, Jon Gurutxaga naiz, mentxe gode, zure herrian, Sarotzeko maleko jan. Olatu gaine erretegian, gaur ezagutuko duzue gure parrilla. Guazikinan oindala lau urte pasatxo, eta ireki berri pandemia sartu zen, eta hamabost egun pasata, itxin genuen, pandemia zalata, eta horre onginan, gero, pixkanaka, berriz, ireki nahian, ireki genuen, etzan hain zaila izan berriz martxartzia, zei kistontokinan gaude, Sarotzeko maleko jederrean gaude, barruko are oso goxua da, jendia segituan hasi izan berriz gurekin konfiantza hartzen, eta ba, hori izan gure historia, hasieratik hasi ginean parrillakin, Zarautzen, gu hasi ginean etzeon parrillakan hemen maleko jan, horregatik egin genuen ba, parrillako asuntua moitu guk ezautzen genuen, leheno kanpinetikan, amabi urtein da kanpinean bagenekin parrilla funtzionatuko zula, eta hau da gure historioa. Eta gure plater gehienak saltzen dianak parrillan platerak dira, bai erreboloa, bai rapea, bai lupilla, txuleta, eta gero astegunetan ere bai menua dakau. Eta menudanetan parrilla sartzen dugu beti plateretan. Eta denbora eri galdu gabe, sukaldea goaz. Hor, ikusiko dugu, gure izarretako bat parrillan, erreboioa. Gaurko protagonista, erreboioa, gure parrillan ingo dugu. Bale? Erreboio, gaur goizian ekarri digu, Josean, batela, arraindegikuak, Zarautzekoa. Kantauri itsasokoa da, Bizkaiko golkotikan dator, eta ere bai aurkitzen da, Mantxako kanalan. Bale? Hora aurkitzen da. Arraia hau da, fondoko arraia, azpiko arraia da, gehienez 1 metro eta hori baino berago ez da aurkitzen, eta behar du, ba, area edo fondo biuna. Eta gure ustez, aproposena hau egiteko, parrillan da. Vale? Osea, guantxe parrilla guaz, eta nemango jo behura. Eta parrilla hau pixkat berezitasun badaka. Parrilla hau, harri volkanikoz da, egin da, ez da ikatza, harri volkanikoa daka. Bi klase daude, bat harrilla mateuna, ikatza mateuna, eta beste hau, zeramikoa. Modernoagoa, baina lan berdin egiteu, eta ekologikoagoa da, zeramikoa. Eta honek egiten duena da, azpiko berua zabaldu eta irradiazioa goraka bota. Arratia iteko, aragi iteko, edo zen gazeteko. Gaur ikusiko zuen, erreboia zondoitan. Zabore aldetik an, eraginik ez daka, genero hona botatzen mezu, oso nagoa. Hemen beti ikatza izan da, haundi jena ikatza izan da, hemen ezin izan genuen ikatzakoa jarri, bale? Orduan, hau jarri genuen. Eta konturatu ginean oso balidoa zala gure lanako oso ona. Parrilla prestatukagu, ja piztuta dago, temperatura honian dago, guain prestatuko dugu erreboioa, parrilla bota horretik, bale? Lehenengo gauza, egingo duguna da, gatza pixkat botako jau, eta olio pixkat. Olio botako jau,
pasta masaje txo txiki bat ingo jo. Gatza pixkate bai azpitik. Eta ja, prez daukago, parelleran jartzeko. Bezuberan jarriko deu. Eta hemendik, parilla. Tripagoraka jarri dut. Goiko aldea, tripaldea, pixka finagua da, bizkarraldea baino. Ordu nik egiten dut, bizkarra lehenengo, hartaka gero buelta ematetenean, beruakin, proteina eta bere kolageno danak goraka egiten du, eta saboreak naztu egiten dira. Hemen ikusten dian burrujatxo hauek, hori da, ba, kolagenoa beak dakan, barruan dakan proteina, likidoa, aztiko beruakin, aira goraka ertetzen, buah, horrek izton saboria daka. Parillatik atea eta tripagoraka jarri deu, hoen ingo diogu mosketa bat, barruko ezurrak endu ingo diogu. Artaka maira ezurri gabe atakoa. Asko zezerreixo jateko, eta saboriare pixkat, barrutik an sabori aldau bite jo pixkat. Barrutikan guk saltzatxo bat botatze jo, barazki saldatxo bat botako deu. Eta guain, horrea botako deuna da, arraian, ateako jan, likido dana. Guain, loditzen azten da, saldak bere lan egiten du. Eta bukatzeko, patatan panadero batzu jarriko ditugu, eta prest. Joseba bat akompainia, hemen dakazu emaitza, vale? Gure etxeko erregea. Eta nahi dezuenean, hemen gaude, Olatu Gaina Erretegian, Zarautzeko Maleko Jan, horrengo arte, eskerrik asko. Aupa, Jon, eta aupa, Zarautzeko Erretegia, ai ama, ze gauza ona, eh? Bai. Beti jendia parrilla bilaketa irakutea, baino zautzan ebakau parrilla, eh? Bakau, eh? Leku askotan dauz, eh? Lekitzen, bai. Legia ezin da lakalian jarri. Bai, kalian ez barruan dauke, barruan lekitzen be bai. Bai, bai. Eta egia san, errebollo horrek ze itxura, jarraitu horrela, Jon. Ni errebollo salian, eh? Ze gauza ona dan, eh? Ai, ama. Bueno, gutzako gorde pusketa, eh? Gero arte. Bueno, gurean jarraitu behar dugu. Hemen, behitu. Hone pestako etxura txarra, eh? Ez. Hau bai, joare bai, txirriki txarraka. Hemen niko etena, pipermina bota, zea lehen ostio bota. Behandu baino lehen hobeto da botatzia. Bale, intetena txiki bat, hola pikantek jo askatzeu. Eta gero, besta aldein behar duguna da, hemen honeako patatak bai, zuritu. Bai, patatak, ederto. Eta gero, la panadera bezala moztuko ditugu, bale? Vale? Bertara ederto. Botatzeko. Zuri gailuakin hobeto, ez da, bai, na? Bai, nahi jau. Bale, hau edo hau dakat. Zerraduna, hau lixua. Hau xen, bai. Ondo. Bueno, kartela, Ana. Ze gauza polita indezue, ikusten eh? Nozu zelako kartelen jau nao, kartelaz nao, maitxe minuta. Bai, ez da? Ba, ikusi nebanean, negarra porten egin ustean. Hola gartze altzea, sofa hortan, hola, zea. Hola, ez da, zailua, hola, ez da? Ez, zelan ez da, azten, baina... bada, ni asko definitzen aben kartel bat, ez? Zeiru ditxu jatzu zu kartela ikusi dozunean. Bai. Ze esan dutzu kartel horrek? Txian zau, beda, lasai, hola, zure era, ez da? Ondo. Bai, a ber, kartela da apur bat, naixen dut irudikatu emakume, ba, naixen empoderau bat, ez da? Eta hemen atorni, eta ikusiko duzue zer da karten dauna. Eta entzungo zue, igual nahi ez dozuzenak, baina entzunen behar duzue, oza, banator. Da apur bat, ba, bai, banator, eta zui xilik, eta nik, bengo, bera. Eta entzun da, parrein. Bai. Eta, adibidez, kartelaiteko, nola egin duzu hori, zatikan hor, lana, egote atzetikan, ba, ez da, argazki, egiturak, aukerak, bestia, ez da? Ba, hombre. Zene lagundu izu, osuko zure lana izan da horire? A ber, horre, talde badaukagu, barremanetik, eta, ba, onginean, argazkilaritza zein gendun berbat, argazkilaritza bialdu bazan idea batzuk. Jo, ba, nik ikusten dut lan, edo lan. Argi eukauna da, tanik oso argi neukana da, ez nebo lan nahi betiko kartela stand-up. Mikrobatekin, norbait, hor, eta ja, ez. Zeta, beti, normalian, komediako kartelak ez dira oso landuak izaten. Ja. Eta nik argi neukan, nahi nebala izatea zozer fina, zozer politxa, zozer asko esaten da bena. Torduan, emo uzkun idea batzuk, eta esan gendu, ba, ba, igual, hau sofana gustaten jako, venga, horti joango gara. Eta koloreak, ba, koloreak, ba, kontraste asko nahi genduan egin, zen niri asko gustaten ja koloriak, ba, gizuen moda, ez, apur bat dan, atorduan, zaten genduan, jo, ba, nik asko erabiltzen duten kolore bat beti da, arroxa, lila, olako kolore biziziak. Jo, ba, fondo hori batekin ezaban, Mario Lezaunda fotografoa, zora garrizak gazte bat, baina krak bat, ezke ikusi baino ez den behar.
Eta esan, Mario, jo, ba, fondo mostaza hori jeipiniko. Ze, ba, kristona. Eta nik neukan traje bat etxian, eta esan eban, hau eruan got, probatzeko. Joder, hau eruan, eske... Eske Divina de la muerte. Perfektua izan da. Bikaina, bikaina. Ba, jorre honginen, ba, bueno, azkenian, ba, ekipo bat, ez? Makillajia bebai zer ikusi asko, nahiara eneuan neuaz, nahia duri zegonda bebai barremanetik, neure gizuna bebertido hor laguntze, Joseba, betido, ba, ipini hau, bota konfetizak, ba, ze azkenian argaz asko. Eta holan geratu da, eta jo, gero kartelaen gaitxu, jo, kartelanen izena ez dakit, no, Markelo, ez dakit ondo. Kartelak izen badaka, o katane... Ah, vale. Kartela, gero beste batek iten, argazki, eta gero ya kartela beste pertsona batek eitzen da, ose, pentsa behar da ondo, ze letra, bueno, lehengo izena, o katana, eta gero ze letra mota nahi dugun katana, ba, oso ondo pentsata dago, ze dago, katana batekin mostuta bezala. Ah, bai, ikusta, katana, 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 katana. Eta letrak bebai ze letra mota, eta... Ba, ez zure mingaina bezala, ez da, ez du la katana bat, ematen bata bestian atzetik, ez da, arraka, arraka, arraka. Nien nazi ziltzen, Joseba. Bakixu... Eta katana ditza, Eunduko aproposa da, baina hori aurrenengoan etan ateako, ez da? Bueno, nola, ez da erresa. Azkanengo gauzia izan dara. Ez da erresa, bai, aukeratzia. Eukideu kartela eta izena falta zan. Ola, hola. Bezan izena zizaten, zein ipiniko, aztak ize, guau, eta hor, eta Antxon teleriak inberbetan, ze, bueno, Antxon horre gonda bebai, laguntzen pilo bat, eta Antxon fenomeno bat, makina bat, eta aregia bauko berene ibilbidea. Tantxone, azta, ai, eta hau, eta zein, da, mila izena puntaten eban, zamaia bat, epez eustan komenzitzen. Ez ja gustaten hau, ez da ona, ez da fina, ez da, holan. Eta bat batean Antxonek zeustan, ana. Katana. Kotxia begelditxu ine bat, zentzuten eban, desanan, itxoen, jazta. Badaukagu, katana. Zera katana bat bezain zorrotza, nola mosten dugun zast, eske dana oso ondo, hain nire izena darama, katana. Ana, baita, orduan, bat. Dana da... Ana katua. Katana. Katana. Eta orduan, esan eban, ba, perfektua da, oso elegantia da ganera izena, niri biditzen jatu oso elegantia dala. Eta ikusitza, zelako argazki jaketen gendu zen, perfecto. Eta holan, katana, ze azkenean da, nire bakarrezketak esaten daben dana dauko, ez? Da fina, da elegantia, baina... Bueno, fina, esta, baina... Asko mosten da ben gauza bat. Oso fina. Eta, Ana, adibidez, en leno beti, bueno, bakarrizketak, eta humoresko historik eta beti bai oso maskulino izan dela. Bueno, zizaten bueno. Dezu guain, ze ona, emakumek zaudetela horre... Izan dela esan duzu, eta izaten da. Jarraitzen ba, dau, izaten. Ze humoria itxen, etortzen da gizonezko bat, esaten dau txorrada bat, eta ja, etortzen azni, izaten dut bardina, eta... Mercedes. Zerdin honek, eta hori gaur egun pasaten da, zer daukagu hori barneratuta, ez? Humoria bakarrik gizoneskoak enberdabena, eta zorionez, ja, gero eta emakume gehiago dagoz. Euskal Herrian adibidez, daukagu Idoia Torregarai eta Mirari Martiarena, ona etorri dira zena, baina bello, dira zela nitzako referente batzuk. Biziak. Idoia da krak batean erbizioa, Martiarena da lasaizea, ebeste kriston puntua taukoz, eta sorizionez on Maria Blanco beba dago, asko ibiltzen azela beragaz, daukagu bebai Maialen Zorzabalbere, emakume asko kurten dabe dirazenak bakarrezkatalizak, ero humoria itxen dabena, komedia itxen dabenak, eta bihar da, zenik igarten dut, juten azenian leku batera... Bai, esan deuna, bera uste duen lehenoko azela, baina bihar da, eta guen digan lan gehiagin bihar da, eta... Ez, eta Josean, nik igarri itxen dut. Ni holtza batera joten azenian, joten da beste gizonezko bat, edo joten azni, eta bardinez nabe hartzen. Ja. Bardinez nabe hartzen, zeta, naiz, emakume bat, ganera, ja, gaztia bez, ja, gaztia naz, baina berrogeta berte, eta ganera lodi ja. Da, ez komo, honez ze kontako nahu niri, ze graziengo nahu niri. Azierako hori, herri askotan holan da, eh? Bai, ez da. Hartzen dozula, ostras! Ze kontako... Eta hor, ze pentsatzezu barrutikan. Ja, igual, diskursu aldatuko, eta hemen, mekatziz lamar, eh? Hombre, torduak egin gora otortenaz. Katana teatzezu hor da, menga, eta... Nahi gabe, nik uste ez dala izaten nahi txa, baina da, barneratu eta donzo zer. Deigarri txendozu, baina gero konturatu tendia esan da, jo, ze ondo, ez? Por supuesto, emakumia daki gula itxek izan ez komo un dana, bardine edo beto. Eta komeditxabe, bai, ez? Eta sorizionez, ba, aldatzen gaoz, baina ondinoko pausa handizak egon. Eta Valeriak ine ontzin janez, eta Campos Elizos eta nolak, egunduko esperientzia, zenba jende, oz? Valeria Roseaz, ba, supentza, Campos Elizos antzokian itzako ametz bat, egibiututa, olako antzoki baten, da, Bilboko antzoki horretan ganera bereziki,
ni eixan izan beren teloneria esango, beren aurrekoa ene ban, ez? Eixan zan ditzako zoragarreza. Ta gent, publikuen hartu nebana, baina pasada bat barreta barre, ose, eixan zan, como, baina, zelako errez. Zema laguntzau den hor, behi, ba, ez dakit, asko. Asko, asko, ba, asko, asko. Ez dakit, laureo, mordu. Non gozatezu gehiago, hola, gaztetxetan itezunia nola txikitxoen bat, o ondi bat, o, bueno, danak da gustatzen zaizu, desberdina izatea, ez da? Niri gaztetxetan dabe asko, ba, pilo, hola, bat, ez da, tabernetan edo. Girua oten da, eta gentia dao bero, eta gentia gogua dauko, eta hartzen dozu. Baina gero bebai gustaten jate, erritxetara, ba, ez dakit, iguale, aian engenduan polideportibo baten, ba, bertan bebai, gentia zora garrisa izan zan, gure zirkuko karpan engen duen Tolosan pasada bat izan zan anitzako berez izena, da gero ontsen egin dutena, Antxonen telonera izan az Donostin. Eta izan zan, kistone. Pasada bat, bebai. Zan anitzako hori da, Antxonen telonera izatea, ba, ohore bat, eta jente guzti horren aurrian, ba, justo nire bakarrezketa hasi orduko hori eitxia, ba, izan da eskola hon bat, bebai. Orduan, niri dana, herri txikinetakoak pila guztan, ja, dimanen eban, diman zintia bezora garrila izan zan. Ezke, edo nun, ondo, asko gozatzen dute. Publikoa ezberdina, oso ezberdina da publikoa, provintzizena da, bera, bera. Bueltatuko zeate, bueno, telebistan ez tezu gutzi lanak, eta... eta holtza gainetan debiltziaz ez tezu gutzi, holan, beste gauzako edo, sare soziale, danak egin jarraitzen dezu, ez da? Ni dana... Danak, eta nola ematei zu bizitzak? Hori zaten doni. Guri bakarrik lagaiko abandonauta, beste danak egin jarraitzeu. Begitza. Penia moten hau amene segotia, Baki, guen, baina, askotan bitan ezin da banatu bat, ez da? Orduan, ba, penia moten hau. Baina, jo, egiz esan oso... oso gustora nabil. Zer nik telebista maitxe dut, bebai. Osa, bakarrezketan kontu, baina nik telebista asko maitxe dut. Dordan telebista, ma kolaborazioz berdinak etxendoraz, bai, biba zueken, egora bihotzaken egonaz, bebai, onerreatxe positibon, humoria etxen, ze biba zueken beti zerizua edo lan. Baina, eta gustaten ja, gustaten ja, humoria da, bai, gustaten ja, gauza zerizua, reportajiak eitxia biba zueken moduan, ez to nahi ezer galduz, eta na gustaten ja. Kampora bekoan naz, bai, zuzendari lanetan bebai, ez, primeraneko Ibanan Maite Beauty, Iban eta bere amakin, zora garri ja. Horrekin ezin zazpertu ez da. Horrekin da gozabat, orduan, danaz gozatzen dut, eitzen duten guztizia, guzta eitzen dut, orduan, zer itxi, ezke zinot itxi? Ezin jot itxi, ez da nahi itxi, ez? Ezin da, utzi. Ba, baina, bueno. Aldan neurrin, aldan nahi iritsi, hori du dira, be. Bai, bai, bai. Honi, botako jote bai, bea, bea ekartzen duen zukuare bai pixka goten goten jote. Txiak. Ondo? Ondo. Zer piperrak. Honeko daka itxura bat, guain patata finoie jarriko ditugu, eta hau zubaxua niten jungoa. Zubaxua niten jungoa, eta dena potxa-potxa inda daunean, gero emango jau, eurra pixat. Nik esaten dut, 2004an gaoz, edozer asmada, inteligentzia artifizial dondinoko etxera usaina zelan bialdu, ez da behazma. A ber, asma zeo zer ze amendaun usaina. Usaina, etxia iritsi beharko zuen bai. Baina igual aldatu ingo zuen. Aldatu ingo zuen etxia iritsi ezkero usaina. Ja, kendu nahi detatzea gozien zarte zai. Hori begitza da. Hori begitza. Nei hori gertatzea zaite bai, askotan ez dakit, eh? Etxian zaude, afaldu berri, azte zea ez dakitzea ba gozare sozialako gauzak ikusten, errezeta, berri gozia zartzea zai. Bai. Hemen askotan esate, guau, nik emendikan ordu erdin arte ez tegello jango. Bitu, ni... Eta ordu erdin berriro jaten, berriro, beti jaten. Hemen eguna pasaten duen gendu zanen grabaten zuekon bebai. Moten gotu gara honen. Janda, janda, egun guztizia. Janda, ba, jan nahiku da. Ba ez? Gello, izka gello. De guardi jentorita. Ez du zango, babai. Babai. Etxe agun kamomila eta oira. Bai, eta gero hori bai, eleki txoralia, eta bueno, ni mantzanila txubet eta lotera, eh? Jan nahiku da, baina ostras. Ai, ama, ze itxura hemen dakaundana. Simple, simple, baina gozo-gozo. Hau? Hau, piperra de arba patatakin, hemen gio tomatia botako deudena goxatzen deunian, eta ingo deuna da hemen, ja jungo naiz. Bakailu ateatzen bertatikan, eta azalak bertan utziko ditugu. Zer, gio nahi duena bakarrikan laskatxoa jarriko ditugu. Laterian gainean, latatakatakataka. Baina, hau inbehar duena da, ondo-ondo oztu, ligatzeko, ikusi zuen zenbat atea zaion, eh? Azpindak angustia gu... Gelatinia, ez da, dinio zuen. Boa, behitu ze gelatina atea zaion. Bitu. Bakailu honei, askoz daio atea zaion, eh? Garantzitsua da, bakailu hartzen dezuen nire, asko egiten duena da, uretatik pasa, eta ondo-ondo garbitu, eta pilpila inabazue, onena ez garbitzia. Claro, bezalean ez da guatera, eta... Garbila eman behar du, garbila jarri, baina berak zukuak dazkan horiek, berta gota, eta horrekite duena da, fundamentua, man, fundamentua. Bueno, launak, eta hemen txe, piperra da martxan. Txirrik itxarraka. Txirrik itxarraka bagoaz. Eta ingo deuna da, erreportai bat ikustea jungo beha, dos. Oh, ederto, ia nora goizen, a ber, konta.
Ba, ikusiko zu, Ana, zen leku eharrean jungo gean. A ber. Onez kafe, ikusiko zu. Famili bat, aita ama eta alaba, eta egin bat ditue eundoko gozarik, eta eundoko kafe goxua. Guazen ikustea. Iederra kafea. Benetan, eh? Kaixo! Ongi etorri Gasteizera, gaur gaude hemen nire gurasoekin, Claudia, Rafa eta ni Valeria, eta gaur Onez kafetegia aurkeztuko dizuegu. Berez eskaintza, egun guztietan ditugu tostadak, eta gero ere baditugu croissantak, bizkotxoak, horrelako gauzak. Batzuetan lan egiten dugu gozogile ezagunekin, eta gero beste batzuetan ba, gure kabuz egiten ditugu ba, gozoak. Gero edarien aldetik ditugu alde batetik kafea, betikoak, adibidez pues, kafesnea, ebakia, espresoa, eta gero ere ditugu pues, hainbat pizkat diferenteak direnak, adibidez ditugu aromatizadoak, aizlate, dela kafe hotza izotzarekin, eta gero aromatizatuak dira, pues, da, kafesne normala, siropearekin, eta gero ditugu zaporez berdinak. Gero ere ditugu matxateak, orain ere oso modan daudenak, eta ditugu, pues, adibidez, te matxa normala, gero ere ditugu pink latte, dela matxa remolatxa, eta gero ditugu beste bi, direla sesamo latte, dela sesamo gaziekin, eta blue matcha, dagoela eginda, pues, lordun batekin. Kafearen aldetik, badugu gure betiko kafea, ditzen dena inglesez blend, esan nahi duela ba, nahasketa, eta badugu gure mikrotostadorea dela Marisa Bake, ba, Espainiako dastatzailerik onenetakoa, eta da gure hornitzaile nagusia. Ba, joaten gara aldatzen denboraldiaren arabera, orduan adibidez, lehenengo zei hilabetetan eskatzen diogu kafea Ego Amerikako tostadorei, eta gero hurrengo zei hilabetetan eskatzen diogu ba, Afrikako tostadorei. Barista bezala lan egiten dugunez, kafean adituak gara, orduan ezagutu behar dugu kafearen lehen ustatik, azken momentura arte bezeroari eskaintzen dugunean. Bueno, ba, ja ezagutu duzu gure proiektua eta orain bagoaz kafe bat prestatzera. Bueno, ba, orain gaude hemen Rafarekin, gure flat white kafea preparatuko diguna. Horretarako normalean erabiltzen dugu jatorrizko kafea, eta kasu honetan badaukagu hemen Etiopiako kafea. Egingo dugu esne osoarekin, baina ere badago posibilitatea egiteko beste edari vegetal batzuekin. Gero dugu hemen ura, zaporizatua limoiarekin, pizkat ahoa garbitzeko kafea probatu baino lehen eta zaporea hobeto sentitzeko. Orduan, gure flat white kafea prestatzeko erabiliko dugu estrakzio bikoitza eta gero amaituko dugu esne kapafin batekin. Flat whitearen historia dator, ba, australiarrek Europara etortzen zirenean zuten nahi ba, kaputxinoaren esne kapalodia eta orduan eskatzen zuten flat white izan nahi duela zuri leuna. Orduan horrela deitu zioten eta hortik dator ba, kafea honen izena. Kafe hon bat egiteko eta batez ere flat white hon bat egiteko sekretua dago egozketan. Guk ona eritzu bezain laster begiratu behar dugu ea egozketa ondo ateratzen ari den, ze eguraldiaren arabera aldatuz doa, gian beroa egiten ari denean pues, bizkatzarragoa dago eta temperatura hotzak dira batez ere honenak. Orduan begiratu behar dugu egozketa ba, gure kafeak primeran ateratzeko. Bon, eta hemen daukago gure flat white kafea ja hartzeko prest. Gure gozari osoa izango litzateke kafea edo bestea edo beste bat nahi izatekotan, laranja zuku batekin eta tostada batekin. Hemen gelditzen gara familia guztia gure gozari osoarekin, tostal plato deitzen diogunarekin eta gure flat white kafearekin, eta probatzeko ba, etorri ona Onez kafe Gasteizen. Mil esker. Agur! Ai, ama, esan dakoa, ze kafe, ze gozari. Olako kaldira sartu. Ze leku. Ai, ama, etxeazpinaiko gendundanak hori euki. Ba, bai. Bezarka da hondi bat eta jarraitu horrela ze, ba, hori, hainbeste mimokin kafia zaitu eta bezeroke bai zaitzen. Junbirko gara, bertara. Bai, bai, joteko mokua da, joteko mokua. Bai, bai. Bezarka da bene-benetan eta zorionak, horrela jarraitu. Gugurian jarraitu behar du, betu. Hemen ja epelduta dakau. Bai. Bakailua, igual pixka gehiago epeltzean dut horreko zetion, baina guen ingo duguna da. Atera, bertatikan,
Nire esan den leheno azalak enduko izkotela gelatina, baina bitu zenba gelatina idan soltatzen hau. Hainbeste soltatu du, ni ustez ezin hobiateko zaigula. Bitu patata hori ere bai, guen ingo judu nada, energia eman. Bai, pixkan mareatu, pixka, bai, naztu, bai. Zena isu gehi joi pintxia. Bai, energia emango jo. Baina, a ber, hau aparatu hau, hemen jarriko jo. Eta guen tope emango jo. Bai, nola patata bigundu da. Daana biguna dakaun, guen inbiardu nada prejitu. Guen arte indau... Ondo, ja behin indanean, prejitu atzanen gau pa. Eurra. Ondo. Ana, mingainak inbezela. Bai, horren txerik. Eurrian. Elotu berotu eta gero, zaz! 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 Txamurtu da eta honian, zaz! Hiperra listodos, eh? Hiperrak, eh? Beitu, nola murriztu dian, bai. Hemen tomatia gotako deu, eta listo. Eta honekin guain, pilpila inbiar deu. Ordu, pilpila iteko. Atea deu bertatikan, hartuko de kasuelatxo bat, bale? Bale. Eta gauza bat ingo deu. Dena bertara iragatzi. Bale. Eta iragatzi bakarrik ez. Koipe pixkate kendu nahi ditotonei. Da hori? Ikusiko zu. Zer da nengo zu? Hemen ontsi bat. Ba, ingo ez zaiatu. Zaiatu ingo nahi hemen pixka gainean egotea koipia. Ordu, nola iten baet? Ai, beitu. Gelatina pixka egongoa, erorikoa, eh? Baina koipe... Baina emoten dut zazu, koipe eh? Gehienak endu ingo jo. Ja, da hendik indana ez, ha? Bai, buruari nahi duzu nian emoten dut zazu. Bai, erakutsin zien, erakutsin zien. Baina, karo, bera jausten da, pixu gitxien dukona. Hori, eta guen, hemen ningo deuna da, honea bota. Bai. Bale? Batzu jaketa, hiperminak eta hemen gehatuko zaizkigu. Bale. Hau, bertara botako deu. Eta guen, hola ligatuko zu hau. Hola, ne? Bai, hola, hola netxen da? Horrela xe, horrela xe ingo zu. Ni beti jakin jota una, ra. Baita, eh? Baina, abizkatea akutsi nahi zuen, bagazio ze berri ja, hori jai erakutsin zien, eh? Enun ikimentau. Hori xe. Bale. Eta ikusiko zu, hola itezu nian, hola? Hola, ra. Eta ligatzen jungoa, bai. Ligatzen jungoa. Ligatzea, bueno, ondo. Hori errazitezu, hori errazitezu. Goatzezea, zez baitetaz, eta zez goatzezea. Zez bai. Bueno, bai martxan dakau, eta gero ingozuna da, ja gorputza arteen jutean nian, bai. Dutu jadana gelatina da gainan. Gainetik gano, noiz benka, txak, txorreta, baina guengoz horre iman. Guengoz horre iman. Bale. Bai, zatik, oin dana botatzen badeu, gehiago kostatzea. Bale. Hone ere, bi vuelta emango eski jo, anak eman dit jo, baina nik beste vuelta emango jot. Uh-huh. Eta, bale, bago, atxerrek etxarraka. Joseba, nik aldera txuban egin zuten. Bota. A ber, Baskari bat auka lagunakin. Bai. Eta, ze menu aldoten? Ezke, beti nahu bardina itxen. Bai. Ze menu ipiniko tzate? Ze aizen, pechuga saltzan. Baina ezke, no, beti itxen dut aixen. Katziz, la mama, esan goizuak itituzu. Hombre, neure urtik isan dira ontxe eta aixen jot. No, ezke, beste zeu. Eta zen eiko zen duna. Berrogeta iru urte nio basan arañe. Baina zu? Jakin daixu. Benetan. Hombre. Ez dote moten, badak itxoko eta bostu urte moten dara. Ba, nun ez dago. Hau azalau, inun, eron nun ez da, hola. Baina hori bakizu serena dan, Joseba, ez da? Holako ondo mantentzia. Ezakit. Ba, liga ondo itxen dut, ezta? Ba, beste gauzo batzuko beto. Epa! Asi da zorrozten mikaina hemen. Artxe, horretxena da. Katan ateatzen hasi da. Claro, hola, nesaten dozu, hola, ba... Gauzak enber diraz. Bai, etxian edo... Masajiak eta hola, no? Bueno, masajia azteko. Baska, ja... Katzi lau. Bueno, gai saldatuko dugu, vale? Bai, obeto, ze, guardi jada, ez da gabat. Guardi jada. Guardi neondo etortzea, eh? Edo señor de Tacho Seba Goixian, eguerdia siestan, bueno, siestia da a lo más. Siesta, vaya fiesta. Vaya la es, zuzen nahi jo dozu. Goixia siestia edo gaba, Joseba. Edo señor torten jatzondo. Zer ditan, Ana, vale, eh? Ni nahi zaizta kata inbesteko katan amin gainean, eh? Estauko gitxi, nahi da beni baina amen ez dut. Ai, ama. Bueno, ez dakiz zertaz itzen behar genuen, ja, Ana. A ber, semen uipini berdoten. Ah, vale. Ba, a ber, nik esatetena da. Simplian ibili behar da bizitza honetan. Zeratikan? Hau, botako bai, zaila. Bai, ni pixka botako izu. Bete, ia parraiten nahi zerata. Bale, zu jarraitu ematen. Bale. Ia, nik esaten dena, simplietikan hobeto da. Bai. Arrande irajun. Zerbait freskoa da hola. Zer daukazu? Zangotzat andoneri, zer daukazu? Karo, ez dut zu, ba, gaur lehatza sartu zego erra, ba, eman kogotea, parrelean ingo eteta. Bale. Azken nien, nik ustetena da, okerrena da, jungo naiz honen bila. Bai. Ta hori ez badao, ja, eske, no, ez. Hori pasatzen dut. Freskuena, ozi berda, freskua da hona. Atuna nahi, atunik egon bez, eta orduan ningen duan arroz meloso. Oie, hori bare, garra ez da. Zala, mariskua, ez da. Bueno, ta zer sartu zen nire, arroz meloso. Nik ez neban, Joseba, nire txeko txefak egin. Bai, pini eutzen, tximinoiak. Bai. Tximinoiak egin zeboiata. Bai, goa, zau, eta gero gambatxu batzuk eta, buah, egon zan, baina... Ezin hobia. Hori, bai, oza, pasada bat. Bueno, ai, ama, ze ondo guazen. Gusten duzu zelako abilena zen. Ia ondinoko fitxa berbana zuzeu azamene arteko. Ai, ama, ehar, hau bilatana botako jo gaina. Bai, bota. Piskanak, ahi zeu zuzeu urra maten hor. Bai. Venga.
A ver, guain ligatu de una... Alperrik, Bertan Bragatza. Alperrik sekula bez. Venga, hau denare, barroa. Vale, hoy listo, hau listo, patata que, bueno... Ese itxura patata hauek, eh? Bai, bu? Se gauza ona. Gaupekatu, merdo. Hau ya te inbiarritut, ya, bendikan. Gorpekatu, go. Pixka gaitxuko jo joazua, zeatik amestela batzu pasen goza eskit, eta ateatzean nikoa. Joseba, noiz etorriko zara, Iban Armaite biutira, pelukerizara. Bakixuan, kezton, luk aldaketak etxen dauzela. A ver. Claro. Benetan? Iban, a ver, Iban baina eta Maite. Baina nire egiztak atolako luk aldaketak etxen egiteko, Ez da, goitxi bera etxen dugu. Ah, eta vale. Eta ez den batzuk ipini birba diraz behar ipintxen dugu. Baina soluzio dara, ez da? Claro, ba. Orduan, bueno. Iban eta Maite. Bai. Ez que adekin ondo pasakaz. Ez que barrepillo bat etxen dugu. Zer da, bixatidaz... Artista hutsak dira. Artista hutsak dira. Honea torri dian ian, aurrena bila batea torri zian. Bai, egisa da. Iban bakarrik etorri gai, porque amak ez dikusten nintziten. Bai, egisa da. Zagero maite bakarrik etorri zan. Bai, inbiri jakin. Baina, la letxe dira. Artista dira. Eta etorri, ukidu, oza, inbeste ziente etorri zaku. Bertara. A ber, eta nolako, ze motatako aldaketa itezu, adibes? Ba, segun, guk itzen dugu dana... Baina, dana modernoa, o atzera pausuare bai. Atzera behalda, eh? Atzera behalda, eh? Zuxe nahi dozu. Nahi dozu, bestakitxe, zurize aldaketa guztako jatzen, noren antzabe. Igual daukazu, horre, abeslariren bat edo, honen antza nahi doteuki. Pello reparaz, bagu pello reparazen antzipiniko. Ei, eutzaun, odei jainagari. Bakixun ordan, jabalina... Bai, horrek gara gorputza aia, ama. Hombre, gonbidatua. Eta izan zan, zora garriza. Da gero euki gendu zan be bai, zuri gustaten jatzun talde bat, asko gustaten jatzuna atletik. Bai, gustatzen zait. Ba, bai. Atzeti dihoazten ian. Ai, klaro. Ez. Gutxitan orduan. Gu, aurten ez guaz oso ondo, baino... Aletik egon doitia, asko usta zeik. Bai, asko usta zeik. Noski bai. Ba, Bila Libre eta Agirre Zabala etorri zirian. Hope, Zilako mutilak, baina. Ez ki, Joseba. Ez txirako modukuak. Neharra mutipuzkak, ez da? Ez ki, majuo zirian. Ez ki, super jatorrak, super normalak. Ze honek bakixu, ez? Atzanean da, ez relitian da. Zilako pixango dira. Etxeko moguk. Bueno, maravilla pura. Zora garrezean. Baina. Super majuak eta... Beti esaten du oso parrandero, diala, baina gaur egun ez diolako parranderos. Bila Libre adibidez ez jako gustaten bape. Ez? Trompeta gotia bai. Trompeta bai, eta juten da, musikia juten da, bueno, beren taldiaz, ez, hori elektrotxarangak. Baina ez da... Eta Agirre Zabala... Tipo sanua, ikuste zaio. Bila zirian eta zelako programa politxa geratu zan... Ze asko erakusten dabe, esaten, gu bai hor, elitian gauz, baina gu gara pertsona normalak herrikuak hainkak lurrian dauko guzti, hori da garrantzitsuena. Ba, nik uste batzuk badaudela pixka berezia gualeku danetan bezala, baina genialian ez. Eta gero, batzuk bat ikan besteanak fama hartzen du gaina, ez da? Hori da, hori da. Errezio esate gaina fama txarra hartzia besteana, ona baino. Bai. Euki genduan be bai, jogurina goroba. Jogurina onditxia. Super kido zuan. Zema barrein dugu jogurina. Ze artista. Aurren urten gogoratzen naiz, jode, zelaitik anbera huelta katana juntzitza egula. Kroketa nahi zula inda, han, intzun kroketa antzean, izetako hortan, Eta azkanen gamen mikrofonuan, bai. Artista. Ai, zelako, amen ondo pasaten dugu, bai. Nik ibanean maite bitin oso ondo pasaten dugu, baina amen zuk alerrianen urte askoan zuekin biharrin ondo pasadote. Ondo egon, ondo janganea eta sasorian ibili. Ze, famili bat, famili bat itea, eta, geho, azte buruan nolan bakoitza bere txian pasatzen dugu, ba ondo eramateke, ha? Horize. Hori askotan gertatzea, Egunero ez gara ikusten, horrek laguntzen daue. Hombre. Bezela kondetorten jaten niri kampuan ibiltxia hona data hona, gero etxekua gogoi jaua zertzeko. Gogoi jokin hartzeko, ez da? Joseba, torrona. Torre honea. Claro, ba. Danako beto. Launak, behitu hemen, Hauxe arrautza prekituen, hauxe dana baleko izango zan. Da dana elkartuta, ja zesanik ez. Bakarri, behori. Gainetik anpatata pixka jarriko jo gola, piperra dakin. Bueno, hau dago. Buah, ai ama. Eta guai, pepilla. Hau pepilla. Ila krema pastelera indezu hemen, Arra indiazu. Zei hau zago zu ahi. Buah. Tio, niñoko, ze guai sobre horradore bat superbo. Krema pastelera eta itxer. Ona, nahu bukatzeko historia. Gainetik amotako jo borrela. Minga, bakailua ere bai, nola ez? Olako horik ez da, hori niñopez. Eta gutxi balitz, platera zikinduko dugu pixatu.
Txak. Eta horri bukatzeko, ba, perexil, pixka falta zaio, eta ez da beste zer. Ez dine falta. Bueno, Ana, nune hongo zea, katanakin. Katana, nebre bakarrizketia ikusten etorri bihar zari, egon gonaz. Aziko naz, azaroak zazpian, urretxun. Etorri mesedez doainitira. Eta gero nola zaz ikusteko, zare sozialetan? Barreman.eusen, edo nire zare sozialetan bebai, antxeuko zu informazio guztizia sarrerak lortzeko, eta dana, Donostin begongo naz, hogeta batian azaroan. Are txauretan bebai hogeta behatzen, da hortik aurrera ez daukat, ez dakik egeo. Bai, kaina, lazetu, bukutu da zaiua, ja, baina mesedez etorri, eta zure herri da zuti nahi bozu beba, Barremanen ikendetan. Barremanen, deitu, eta dana, jungoa, irrikitan. Ni, hombre, hombre. Bueno, lagunak, mi esker horreoteatik, eta zuri mi esker guri gozatu arazteatik. Plazerra. Agur lagunak, amintxe, agailua. Jak!